Bueno, kaixo, egunon guztioi, ona etortzeagatik, badakigu etorritzatela Andramendi, San Benito, Lasaie eta Goierri eskolako eskolatik, beraz, ongi etorriak guztiok, eta espero dugu gaurko saio honetan zuen gustokoa izatea eta zuei nolabaiteko ekarpen aberatsa suposatzea. Ados? Bueno, ongi etorri, Amaia Gomendio naiz, Industriagiritza Masterreko koordinatzailea Mondragon Unibertsitatean, eta nirekin batera, hemen ditugu eskuinetik ezkerrera, Itxaro Zukia, Laida San Sebastian eta Uxue Aiala. Ados? Bueno, aurkezten jungo gea, zertan datzan gaurko saio hau, bale? Bueno, hemen dauzkatzue gure lau, testigantzak, eta hasiko gea pixkat, bueno, emakumea zientzia eta teknologiak, badago hor emakumeen presentzia urri bat, ezta? Orduan, bueno, pixkat, nahi deguna da zuekin partekatu, zendan oraintxe egoera honen inguruan. Bueno, hauxe da, denborazio Euskadiko biztanleen piramidea, eta hemen ikusi dezakezue, nolabait alderantzizko joera ongo litzakela, gazte gutxi ongo dira, eta adineko jende gehiago beraz, hemen behar duguna izango da, gutxi gora bera, guztiontzako lana izango dugu, ados? Bueno, hauxe da ikasleen bilakaera zientzia eta teknologi batxilergoan. Ikusten duzuen bezala, 154 gizonezkoa da, eta 125 emakumezkoa zientzia eta teknologiako batxilergoetan. Orduan, ikusten dugu ez dela, hori dagoela orekatua. Lanbide heziketan, 9% da lana eta zientzia eta teknologian oinarritutako ikasketak aukeratzen dituzten portzentaia. Eta unibertsitatean berriz, 131, bai? Gizonezkoetan, altuagoa delarik. Etorkizunari begira, lan eskaintzetan, lanbide heziketako eskaera mekanika, fabrikazioa izango da oso eskaera handi okiko duen irtenbide bat, instalakuntza eta mantentze lanak, elektrizitatea eta ikusten duzue, eskaintza eta dagoen jendearen aldea desberdina dela, ezta? Daukaguna 2016an urriagoa izan da, 2018an, baina honek esan nahi du, ambito hauetan eskaera handia izango dela. Eta ingenieritzetan ere, industria ingenieritzan adibidez, ikusten duzuen moduan, hazkundea dago eskaera horretan. Eta emakumeen presentzia hor oso txikia. Horregatikan, etorri gara hona zuei nolabait erreferente batzuk, emakume erreferente batzuk aurkeztera. Bale, erakutsiko izue pixkat bailara honetan, zein da, Goierriko bailara, Gipuzkoa barnealdean kokatzen da. 19 udalerri osatzen dute eta 45.000 biztanle inguru biltzen ditu. Industria sektorean oinarritzen da batez ere jarduera ekonomikoa, konkretuki metalaren alorrean. Gaur egun sektore honetan kokatzen da zuzen ere lan eskuaren 40%. Goierriko enpresekin erlazionatuta, gutxi gora bera, 200 angorako enpresa kopurua dakau, baina nabarmentzekonak dira, KAF, Iriza, Rampo, Orkli bezalako enpresa handiak. Baiarako enpresa gehienak STEM arloko perfila bilatzen dituzte, ze ingenieritzarekin edo fabrikazio mekanikoarekin oso lotuta dauden enpresa dira. Zein da ordea Goierriko gazteek zientzia eta teknologiarekiko duten jarrera? Eskualdeko 14 eta 16 urte bitarteko 408 gaztek erantzun dute estimarloen inguruan duten autopertzepzioa ezagutzeko galdetegia. Interes edo zaletasunei dagokienez, ikusi da genero estereotipo tradizionalek eragina dutela gazteek zenbait gairen inguruan duten interesean. Hala, neskek hobeto baloratzen dituzte gai sozialekin, irudi pertsonala eta modarekin, eta osasunarekin lotutako gaiak. Aldiz mutilek, kirola, zientzia eta teknologia, eta sare sozialetako influencerrak. Nire afizio gehien bat lagunekin ateatzea eta kirol ezberdinak praktikatzea die, adibidez futbola. Kirola orokorren bai oso gustukoet, bizikleta eta futbola hoitan konpetitzen ibiltzen naiz. Nire afiziok txikitatik beti izan die teknologiakin eta zerikusi dauketen gauzak, eta gaur egun baita informatikakin eta zerikusi dauketenak. Eskolea praktikatzen, eta ero aparte musikara asko gustatzen zait, eta nik jotzet pianoa. Ikasgaiei dagokienez, neskek biologian, kimikan eta matematikan dute interesik handiena. Mutilek aldiz, teknologian, informatikan eta matematikan.
Hala, STEM ikasgaiak gazteek ondoen baloratzen dituzten ikasgaien artean daude. Baina teknologia eta informatika ez dira aipatzen neskek gehien baloratzen dituzten irakasgaien artean. Nire gustoko ikasgaiek die mate eta tekno. Matematika zenbaki gustatzen zaizkitelako. Asko gustatzen zaitola enpresan mundua eta hola. Nire gustuko ikasgaiek die matematika eta fisika kimika, ze iruditzen zait bitan behar dela pentsatzea eta burue martxan jartzea. Ekonomia asko gustatzen zait, baina ni gehienoa zientzia aldetatik, eta orduan nire gustuko ikasgaiak dira matematika eta fisika eta kimika. Etorkizuneko ikasketa aukeraketari dagokionez, neskek osasun eta gizarte zientziekin eta irakaskuntzarekin erlazionatutako lanbideak hautatu dituzte gehien bat. Mutilek berriz, informatikari eta teknologiari lotutakoak. Zer ikasi nahi egiten oraindik ez dauket oso argi, baina iritsi nahi egiten puntue irakasle izatea da. Baina ikasi nahi egitena zientzia mundutik eta kalkulo aldea eta gustatzen zait, matematika eta fisika bezala adibidez. Bueno, nik bi osasungintzatik jarraitu ezkero behintzat dauket pentsauta fisioterapia eta IBF-ko doble gradu bat itea. Eta letrak bastante deskartauta dauzket. Esten prozeduran edo lan itea gustatuko zileten. Ni bide hortetik jarraitzea ni gustatu zaiten, letradatibo baino. Nei iruditzen zait ingo nola lan estimekin zerikusia dauken ingenieritza nahi detena ikasi edo olako gauzakin. Desberdintasuna nabaria da etorkizunean STEM arloan lan egiteko azaldu duten interesarekin. Nesken 29% eta mutilen 59,2% adierazi dute etorkizunean STEM arloan jardutea gustatuko litzaiekeela. Etorkizunean, STEM arloan lan egiteko azaldu duten interesa, guztiz erlazionatuta dago etorkizunean STEM arloan jarduteko izango duten gaitasunaren autopertzepzioarekin. Datozen urteetan izango dan STEM bokazioko edo STEM arloko lanbideak 40%ko igoera jasango dute. Hortaz, demanda edo eskari horri buelta emateko, ezinbestekoa da batetik unibertsitateen lana, beraien graduak eta beraien masterrak sustatzen, eta bestetik bai udal, gizarte eragileen lana, nolabait, bai ikasle, bai guraso eta bestelako agentei informazioa helarazteko. Orduan ikusten duzue, demografia aldaketa dalako eta aldaketa generazionala engo dalako, lana engo dala baita ere, teknologia eta zientzia, arlo guzti hauetan, bai neska eta mutikontzako noski, bale? Bueno, eta orain, testigantzekin hasiko gara, Uxue Aialari pasako diotitza, kafeko salmenta arduraduna da, eta berak aurkeztuko digu bere ingenieria da, eta berak aurkeztuko digu bere lana zertan datzan. Egunon, eskerrik asko etortzagatikan, amaiek zenuzela, ni Uxue Aiala naiz. Kafeko erosketa saien egiten dut lan, bertako arduraduna naiz, baina bertan egiten dut lan. Orduan, kafeko erosketa saien, azkenen arduratzea tren bat ekoizteko behar dian gauza guztik erosteaz. Hau da, alde batetikan, ikusi daitezke, hemen adibidez ikusten zuen oso grafikoa dian, edo asientok, lurra, lehiok eta hola, gero bestalde batetikan, mailak eta holako gauza, baina baita ere bai gauza elektronikok. Hau da, pantografoa, hoi da elementu bat joten dana trena eta katenaria dela elektrizia hartzen duen lekutikan igota jetxiten dana, motorrak, azkenen berrian gauza gehienak, tren baten ikusten zuen guztia. Hoi material bezala, kable guztik, komunikazio sistema guztik, azkenen ematen du gauza simplea, baina gauza mordoa dauzka. Baina horretaz gaine bai, daude gauza asko ez dianak ikusten. Hau da, zuk proiektu bat aurrera emateko, baina behar dituzu, trena ondo diseinatua eta koiztua daola erakutsi, ez? Gauza guztiek bai, probatu inbardia, test ezberdinak inbardia, horren gauza guztiek bai, erosketa saietikan kudatzitu. Ikustezuen bezala, gauza mordoa daude erosketa saien inbeharreko, ez bakarrikan mai bat erakutsieten bezala, baizik eta imaginatitzezkezuen gauza guztik, edozein erramienta, gauza pila bat erosi behar dira, proiektu bat aurrea emateko, kasuntan, tren baten ekoizpena burutzeko. Eta, Amaiak esan duen bezala, nik ingeniaritza industriala ikasi nun, eta nahi ingeniaritza industriala ikasteak eman dizkiten baliabidek eta aukerak izan dira, azkenen nik nahi nun arloa jorratzeko aukera izan detela.
hasiera baten ez neukan oso argiz nondikan jun, baina beti, beti gestio, kudeaketa eta bideo gehiago gustatu zait, eta nik ingeniaritza ikusti dutena da, aukera hori ematizula, azkenen irikitzezkizu aten mordo bat, zuk nahizun bidea jorratzeko. Eta iruditzen zait oso aberasgarria dela, edo zientzako, emakumezko, gizonezko, edo zientzako aukera bat dalako, zuk nahi duzun bidea aurrea iteko. Hor nik animatzen zaituztet denoi, zientzietara gertuatzea, eta zientziarekin zerikusia daukan ogibide bat aukeratzea. Eskerrik asko, Uxue, Lera San Sebastian, zure txanda da? Zure jarriko? Bai. Egunon guzti hori. Nesken artean batez ere, norbaitek jaso dezak eskua argi eta garbi baldin badauka bokazio bat zientzia eta teknologia lotzen dituena gaur egun. Neskak mesedez, bokazio argi baldin badaukazute, altxa eskua, hemen bat dago, ez izan bildurti, mesedez. Neska bat, momentuz, lana daukagu. Nola da zure izena? Irantzi? Irati? Beste irati bat. Ez kezkatu. Nik zuen adinarekin izan nahi nuen saskibaloi jokalari profesionala. Eta hau, egia hutsa da, bale? Baina gurasoek ez ziaten utzi. Esan ziaten, como plan B, puede funcionar, baina beste gauza bat. Orduan, batxilergoa aukeratu behar izan nuen, eta argi neukan biologiatik jo nahi nula. Zergatik, nire biologiako irakaslea oso gustoko nulako. Eta orduan, biozientziak hartu nituen batxilergoa egiteko. Eta gero matrikulatzeko garaia iritsi izan, eta ez nintzen ingeniaritzan matrikulatu. Medikuntza, erizaintza, eta horrelako gauzak hartu nituen. Baina iritsi izan gero, hasteko momentua, eta nire gurasoak esan zidaten. Eskezin dugu, kanpora joan banu medikuntza ikasteran, nire aizpak ere bai kanpora joan bartzun, nire aizpa zaharrena hasi zen ingeniaritza ikasten, eta anaia gazteagoa geneuka eta esatzen denok ezin zeate kanpora joan. Aukeratu zerbait, baino hemen Donostian dena. Eta ordu nire gurasoek bultzatuta ingeniaritza aukeratu nuen. Hori zen nire bokazioa ingeniaritza ikasteko zuen adina neukanen. Zer gertatu zen? Deskubritu nula pasio bat. Bai? Eta ez lehenengo bigarren eta hirugarren mailan, karrerako laugarren mailan aurkeztu ikusi nun oso gustoko nula. Ordu arte, etzan bat ere erresa. Badakigu askok bildurra daukagula horrelako karrera bat hartzeko, eta egia da, erresa ez dela. Baina zein gustatuko litzaioke lan monotono bat eukitzea mesedez, altxaskua. Lan monotono bat, egunero gauza berdina egiten egotea. Monotono, un tono. Todo el día haciendo lo mismo. Zuri gustatuko litzaizuke beti gauza berdina egiten egotea. Bale, agian ez dezu ingeniaritza aukeratu behar. Bai? Bale? Zeini gustatuko litzaioke soldata on bat ez eukitzea. Zeini gustatuko litzaioke inoiz mundutik ez mugitzea. Zeini gustatuko litzaioke inoiz gauza berriak aukerak ikasteko aukerarik ez eukitzea. Ingeniaritza guzti hori eta askoz ere gauza gehiago da, bai? Nik lehenengo, bigarren eta hirugarren urtean asko sufritu nun, karrera etzan erresa. Eta ni tuntuna ez nintzen, Ez nintzen klaseko argiena, baino langilea nintzen. Tala ere lehenengo hiru kurtsoak zailak izan ziren, baina atera nun. Eta laugarren mailan kudeak eta arlotik jo nintzen, antolakuntza, industriala. Eta bosgarren maila eta seigarrena, ze orduan urte asko zian, bai? Eta zer egin nuen, zer nahi nuen egin? Atzerriko enpresa batean lanea joan. Eta zer egin nuen? Hementxe bertan enpresa bat montatu. Ikusten dezutenez oso argi neuzkan nire ideiak hasieratik. Eta momentuan aldatzen zitzaizkidan eta ondo juten zen. Jendeak esaten zian, enpresa montatzeko ikasia den, eska. Eta gainera nire enpresa zartzararen munduan izan zen. Zartzararen munduan ikasi gizarte zientziekin erlazionatutako zerbait. Guzti horiek momentu hortan ez zuten ulertzen ingeniarintzak zenbaterainoko bideak ireki ditzaken. Hortik hasita, esan asko disfrutatu daitekela, baina bide askotan ere zuk egiteko gaitasuna badaukazela. Horrekin igual hasteko nahi badakera. Eskerrik asko. Laida, eta Itxaro? Eta naiz, doktoretza ikasten nahi naiz Mondragon Unibertsitaten,
Eta... Nik ikusi nuen hasieran unibertsitatea sartzeko orduan bideo hau, olako estiloko bideo bat ikusi nuen, eta bideo honetan ikusten die ze proiektu mota iteiten. Ez dela mekanika edo ingenieritza mundu bakarrik ez dela mekanika edo makinakin lan iten, baizik eta beste mila gauza iteiteula, eta kasu honetan nahi gehienak usaltzeiten izan zen 3D impresorakin, fabrikazio gehigarrikin da lan iteko aukera ematen zian karrera bat zela ekoteknologiatako prozesu industrialak itea. Eta horretik aukera honun karrera, honik hasieran enekin zein ingenieritza aukera, ze asko daude, mekanika, elektronika, galdutan ebilen, baina ikusi nunen karrera, esan, bueno, zerbait diferentea da, denak nahazteitun karrera bada, eta aurrera jarraituko. Hasieran zaila intzitzaiten, ze ingenieritza guztik lehenengo urteko soantzeko dira, baina gero ikusi nun, gauza berrik ikasteko aukera nekala, ez zeola bakarrik mekanizatun mundua, beste fabrikazio metodo asko ikusi neizkila, eta aukera honun masterra baita industriala itea, eta gero, oain jainiz doktoretza iten 3D impresorakin, eta batez ere automozioako edo aeronautikako piezak, repuestoko piezak iteko aukera eskaini nahi deula. Azkenen, 3D impresorak ez dira bakarrik plastiko xinplekin iteko, eta bada de material importantek eta estrukturalak dianak. Baina, aparte de automozioa edo transporte egintzako, ni gu dauzkeun aukerak die prototipa daiteko. Edo, igual, zuek ezautuko dituzue ziklistak erabiltzeituen zapatillak. Zapatilla horiek, azkenen, gizaki bakoitzak pisada ezberdin badaukenez, modu batea edo bestea optimizatu daike pertsona bakoitzantzat. Bakoitzai bere zapatilla iteko aukera eskaintzen digun proiektu bat eduki genuen, Espiuk markakin, eta horrek erakutsi zigun guri, zapatilla desberdin bat bakoitzai jarrita, txirrindun ibiltzeko aukera errexagok euki daizkeula. Hoi izan zen, eukiteun proiektu askotako bat. Eta hemen ikusi dituzuen laborategik dazkeu guk, hemen ikusi dituzue, ze euki diteun proiektu ezberdinak, ikusi dituzue orbeako txirrindu baten nukleoa optimizatu daikeula, lehenengo ikusten den irudioi da adibidez. Ezkeren, harintasuna emateko, ziklista batek oso importantea harintasuna. Bigarrengo aukera ikusi genuen, robot baten eskua iteko, optimizatua, txirrinduko kasko bat, ziren geometria ezberdina, bakoitza bere buruantzat egokitua izan daikena, dron bat egin genuen baita, eskeitantzat beko egiturak, esan ditan bezala zapatilla batzuk, eskua puskatzen dezuenen jartzen dien ferurak baita imprimitu daizkeu, bakoitzantzat egokitua dianak modu horta jarrita dakazun bitartene rehabilitazioa egiteko aukera ematea izuna, ze movimentu minimo bat eskaintza dute. Orduan, nik hau ikusi nunen esan, ingenieritzak ez dira bakarrik makinak, orduan, ate asko irikitze egunez, nahi oso interesgarri iritzitzen zaiten, eta emakumek erozta gehiago ikusten dira hemen, beste lankide batekin nahi, bineska gare bain doktoretza zaiten, eta ikusten dugu etorkizunea bide baita jende gehiago aidala animatzen neskan aldetik. Orduan, animatzen zaitu eta albazte bintzet aukera bat ematea holako gauzai. Oso, eskerrik asko Itxarro. Horrean, hasiko gehoin mainguruaren partera, bale? Eta, galdera batzuk prestatu da dauzkagu, zuekin, zuek galdetzeko, zuenak erantzun, edo galdera bakoitza batek baino gehiago erantzun dezakezua, ikuspegi desberdin bat izan ez gero, bale? Gaur, jardunaldi honetara etorri dian, gazte neska hauek, segurazki, mutiko neska hauek, segurazki, aukera bezala auki dezaketen ingenieritza bat egiteko asmoa, aukeratako bat, bai, izan daiteke ingenieritza egitea, bale? Ze esango zeniekete gustoko ikasgaia izan zen, gustoko ikasketak izan zian zuentzako, zailtasunak, Lairak aipatu duen bezala, lehenengo urteak ez dira izaten oso errexak, baina bai da egia gaur egun ez dala aintzinean bezala irakasten, gu ginean matematikak, fisikak, eta ez zeukainolako erlazio horiketan lanik egiten euren arteko, eta horien gaur egun proiektuen bitartez ikasten dugu, proiektuak antolatzen dugu, multidisciplinarrak, ikasle diferenteen artean, prototipo bat, fisika, matematika, informatika sartzen dian, eta nola behiak gertu-gertutik eskura izaten dituzten ikasleek oso
gauza praktiko eta errealak, ez da pixkat ingenieritza horrekin lotzea aldera. Orduan, hori Itxarok badakit bizitu duela, ze, gradua gurekin egin eta proiektuan oinarritutako ikasketetan onduzea, baina, ze esango zeniekete ikasle hauei, zuen esperientzia ikasketa hauek egiten, ez da? Nire kasun, ni planan zarrekoa naiz, eta bai, guk oso bananduta geneuzkan, asignatura guztik, ez zokaten euren artean inolako erlazioik, eta irakasle bakoitzak erakustezun bere materia, eta kitxo hor bukatzen zen. Eta egia Leirak esan duen bezala, hasiera baten ez da bakarrekan materia zaila da, ez da zure bai aldaketa baten zaude, zoaz leku berri batea ikastea, jende berriakin, ordu arte izan dituzun ikaskidek, igual baten bazurekin dator, baina orokorrean ez diazuken orduan azkenen, da prozesu bat aldaketa orokor batena. Eta azkenen gu pertsona zela egokitu imarga egora berri horta. Orduan, lehenengo urtea, bai, niretzako etzan xamurra izan, baina egia da, behin zu, astezanen aldaketa hori zure burun antolatzen, eta ikusten nondik handoazen gauzak, ikustea, ez zela bakarra, jende asko izela gauza berdina gertatzen, eta gauzak ulertzen zela, eta lanan eraginez, eta lanen ondorioz, baina bai, jutezak zure leku aurkitzen, eta ikusten duzu, gauza egokia izan daitekela, zu nahizuna burutzeko. Eta, ikasi beharra dago, bai, baina nik uste gaur egun daude metodologiak hori asko errezten dutela ulermen hoi eta gauzak barneratze hoi errezagoitea eta ulertzea. Ziren askotan gauzak, nire kasun behintzat, nik ulertzen ditun memoriaz edo horrela imarren ditulako, ziren ez daukan aukera proiektu batean garatzeko edo jendeak elkar banatzeko testigantza eta ikusi nola ulertzen zuten besteek. Gauza asko, gara hartzen zen metodologien gatik, hola da inbartzen eta kitxo. Baina zuten den bezala, gaur egungo metodologiak nik uste asko errezten dula bilakaera hori, eta zentzu hortan irutzeit abantaila bat dezuela aurrean eta aprobetxatzeko aukera bat. Bai, agian gehituko nuke, galdera ez da zer gertatuko da hurrengo 4-5 urteetan, karreran zauden bitartean, baizik eta zer gertatuko da gero, ez? Orduan, horretarako lehenengo urteetan, nolabait ere lana egin behar baldin baduzu horrek ez zaitu izutu behar, ez? Gure garaian, Alex, que es un señor mayor, hemen dago Alex Abanzez, ingenieritza elkarteko gerentia eta bilok elkarrekin ikasi genuen, berak asko zure probetxu gehiago aterazion karrerari, bere gurasoak asko zere arroago daude, nereak baino bere ere ibilbide bat da. Zer da begiratu behar dezuna karrera eta gero gertatzen dena, ez? Orduan, bizitzak salbatu nahi ditut, begira, biomedikan, orain ditugu ikasle batzuk, respiradore batzuk egin dituztena, etxez-etxe, oxigenoterapia egiteko. Biomedikako ingenieritza ikasten ari direlako. Adibidez, ez bizitzak salbatzea ez da bakarrik medikuntza ikastea. Edo materiale berriak aztertzen ari gara, eta materiale berri hori esker, kirolan askoz ere etekin gehiago atera dizaiokegu gure esfortzuari. Orduan, pentsatu zentzuk diran zuen pasioak eta zuen pasioak lortzeko lan egin behar baldin badezute, hor penarik ez. Penarik ez. Hori da, bai. Ni azkenen naiz, oain dela gutxi bukatu nun, karrera bukatu nun, eta nik egia metodologia berriakin lan egin da, kurtson zehar, 2 proiektutan banatzen zanez kurtsoan, lehenengo semestren itezu bukaeran bat, eta hor azkenen guk ikusten genuen, aurretik hasitako guztia nola aplikatu kasu real batea edo. Ebiaz guk sortu genituen skate bat genuen, surfeko taulak iteia, aplastarlataz bat genuen, ikusteko benetan plastikoa nola apurtu zeiken edo nola apurtu zeiken Coca-Cola lata bat adibidez. Gukolako gauza realak ikusi genituen desan genuen. Bintzen ikasten egean prozesu hontan, egia da bizitza irrealeako baita balioko digun gauzak egara ikasten. Ondorengo lanetan aitu nahi duen baita pixkat ikusi daikeula. Modu hortaz. Igual, batzuk gehiago gustatzen mekanika zatia egitea edo bestatik elektronika gehiago gustatzen bat. Gero hortikan zu banatzezu alde batea edo bestea. Eta hini oso interesgarri dituztean, tema asko ikusi dituzu, baina sakondu ditezu gero jazuk zure etorkizunen. Benetan lanen hasten zeanen. Eta, komentatzen, epetzen zuten bezala, lehen ingenieritza oso klasikoa zeuden, mekanika, elektronika, informatika eta beste oso gutxizian. Eta hain berriz, badago ia guztu bakoitzako bat, biomedika dago, robotika dago,
ekoteknologia daude, diseinu industriala, esan ekorrere alistasuna eman dela, ez? Pizkat, ja hasiera-hasieratik, nolabait, ingenieritza oso orientatua daude, ez? Gero, etorkizunean egongo daitezkeen beharretara, ez? Bai? Orduan, zuek galdetuko banizueke zeintzuk dian ingenieritzak ekarrizkizuen onurak, zeintzuk izango lirateke, zuen kasuan. Ni gaur egun, esango nuke, gaztekin lan egitean niri asko betetzen da. Bukatu nunean enpresa, zuek ere pentsatu, lehen esan dudan galdera pixkat luzatuz, zer gertatuko da karrera bukatzen dudanean, kontutan hartu, karrera bukatzen dezutenean gauza asko gertatuko dela. Eta hemen gutxi gaudela gaur egun, karrera bukatu eta gero hasi genuen lan berberean. Zuk evoluzio bat egiten duzu. Nire kasuan, enpresa bat montatu nun, teknologia eta zartzoroa gustatzen zituena, eta 17 urte egon nintzen hor, eta bukatu zen arruinatu nintzelako, punto pelota, bai? Ya está. Otra cosa mariposa. Zer egin nuen? Pentsa zelako aldaketa, psikologian doktorautza bat. Psikologian doktorautza bat, zaharrekin lan egiten ohituta neukan, naiz eta teknologia hortzegon, eta hori erresa zan niretzako unibertsitatera joateko, baina erdian egon nintzen, autonomo bezala, enpresei beraien kudeaketan laguntzen, gerente subkontratatu bat bezala deitzen dena, 3-4 urtetan. Eta orain, ingenieritza eskola batean nago, Mondragon Unibertsitatean, ekintzailei laguntzen. Nik bere garaian hartu nituen ikasketak, bai onerako eta txarrerako hartutako ikasketak, beraien zerbitzura jartzen. Ibilbidea oso luzea da, eta nik nire kasuan, egunero gauza desberdin bat, eta nire kasuan, jende gaztearekin egoteko aukera, baloratzen dut. Nire kasuan egunero zerbait berria ikasteko aukera ze. Nik ez egiten daksan dut lan monotono bat. Nik egunero gauza berrik ikusten ez, gauza berrik aztertzen orduan. Egunero ikasten zerbait berria, o esatez, bihar igual beste arlo hontatik jungo naiz, edo pixkat aldatzeko aukera hori dakat. Orduan nahi horrek satisfazio bat ematizu eta ez zera aspertzen zure lanakin, zer beti aldatzen di joan gauza bada. Nahi ingenieritzako irakutsi zian azkenean, pixkat aldaketa kontinu baten sartzen zehala horrekin. Nire kasun, ni beti indukan burun kudeaketa. Eta gura sortzen nire, zer bat kudeaketa? Ni naiz ingeniera bat, baina ez naiz ikusten ofizina tekniko baten edo zerbait diseinatzen. Egi guztetzen, gauzak negoziatzea, ikustea aukera berri dauden, nahi olako gauza guztia ezkit. Nik karrera bukatu ninen, proiektu amaiera eitea, karrera amaierako proiektua eitea nintzen estatu batuta, bertan nintzen 2 urte, lehenengo inun proiektua eta gero bertako HP enpresan lanean, bueltatu nintzen gutxi, nik berreo kanpoa jo nahi dut. Eta, nintzen junela oso lurralde exotiko batea, Poloniara jo nintzen, beste 2 urtez. Eta gura esatzen, zitez du Polonian? Azkenen nik gauzak ikusi nahi ditut, ikusi nahi kanpoan zer dago, nola egiten dituzten gauzak, eta beste 2 urte. Orduan, hasteko ingenieritzan egin aukera, ateratzeko kanpora eta ikustea zer egiten duten kanpoan. Nola kudeatzen duten gauzak kanpoan. Ze nolako enpresak dauzkaten eta ze nolako gauzak egiten dituzten. Gero bueltatu nintzen eta kafen hasi nintzen lanen. Baina kafen hasi nintzen lanen komertzial saien, hau da, atzerrian trenak saltzen. Orduan, horrek abaitzen aukera, berriro ere kanpora juteko eta hemengo enpresatentzako, baina kanpoan lan egitea. Azkenen kultura ezberdinak ikustea, aberastea, atzerrian gauzak nola bizitzen dituzten eta nola ikusten duen enpresa munduan. Nahi horrek benetan pila gustatzen zaiten. Eta gero ja, 8 urten ondoren, erosketa saia pasalintzen. Horren ikusten da zuen bezala, nire ibilbidea, ez da daidana bezain luzea, baina egia da, aukera izan detela gauza asko ikusteko. Eta hoi, ni lehenengo mailan sartu nintzenean, ez nukan ideiaike olako zerbait ingo nunekan, baina nire pasioa beti izan dela, ikustea gauzak nola iten dian, ni Tolosako naiz, Tolosatik kanpo, horrek pila guztzait, eta aukera hori eman dit. Orduan, esaten den bezala, netzako ingenieritzak matizkizu aukerak, eta onura handina hori da, zuk aukera horiek aprobetxatzea. Oso ondo ados nago esan dezuen guztiarekin, eta bidaiatzeak ematen dizuen, ideia berriak ikusteko eta egiteko modu berriak ematen dizuen, irekiera eta informazio hori gero hemen ere aplikatzeko, ez da? Baina nik orain aipatu dezuen gauza bat izango litzateke baita ere, talde lana, ez da?
talde lana. Esaten dugu, teknika oso ondo dago, teknologia egitea oso ondo dago, baina azkenean pertsonekin lan egin behar dugu. Orduan aspektu hori, lehenetan lantzen, ez zian taldeko lanak egiten, ez zian proiektuak egiten, eta gaur egun, zuen egunerokotasun horretan, nola ikusten duzue pertsonearen eragina talde lan horretan, ezta? Osea, ze eskuratu beharko genuke ez teknikoa bakarrik, baizik eta pertsona bezala, talde lana egitea, bestea errespetatzea, bestea entzuten jakitea, negoziatzen ikastea, guzti hori ingenieritzak eman dizue, ez? Bai? Gehiago esperientziak? Nire kasu mentzen, nik talde lanen beti lan itetok hau zait, eta momentu honetan asko eskertzen dut baliabideo eukitzea ze, ikerketa arlon beti beharko zu jendeak initzaitea, eta ondokoak zein duen interesan entzaizu zuri zuk aurrea jarraitu alizateko kasu askotan, orduan. Nire aldetik behintzet, ingenieritzan ikasi nuen pixka talde lanen iten, baina gero lanean jo nintzanen, nire ziren enpresa baten hori nintzen, enpresa horretan eta lanen asko ditu nintzen jendeakin, behaiek zertzekiten nik zernekin pixkat elkar banatzen, eta guain sartu nintzen ikerketa mundun behar dezu jendeakin itzen, eta igual ez zure ondo ondaunakin bakar, igual, kanpoko jendeakin irakurri dezulako behar zerbait indula. Behaiekin harremanetan jarri, behaiek nola lan iteuten, behaiek zein duten ikusi, horrek jendeak ez nezuzuk indakoakin bakarri gelditu, orduan jendeakin lan ite horrek nik uste dut behintzen nahi, favore asko indit, eta lana baita asko erresteko aukera emateizula, besteak indutenan apoioa eukitzea. Nire kasuan, Alexek igual konfirmatuko du, baina nik uste dut karreran zehar ez genuen sekula lantaldean lan bat egin, edo aurkeztuen publiko bat oso gutxi. Nik karrera mailarako lana gogoratzen dut, eta aurkezten, eta gero kimika zen edo taldeko lan bat, oso bakarrik. Bakarreko karrera zen, eta noski azterketa bat, eta jokatzen genuen hor, nota guztia ebaluaketakoa, ez? Gaur egun oso desberdina da, eta zer esango dut nik, nire lana gaur egun baldin bada, ekintzaileak osatzea. Igual, altxatzazu eskua mesedez, hasi, de paso, atentzio pixkat, proiektuak baloratzen ditugunean ekintzailetzakoak, zeinek uste du proiektua bera dela gehien baloratzen deguna. Proiektu ideia. Ez dakizte katxarro egin bardet, altxa eskua mesedez, zeinek pentsatzen du pertsona eta pertsonen ekipoa izan daitekela garrantzitsuena. Neska bat, mutil bat, 3-4 mutil. Zeinek ez du ezer pentsatzen? Beste guztien? Vale. Bueno, fenomeno. Pertsona baloratzen dugu normalean, oraindikan, gaztetxo garenean, 3., 4. mailan, ikuso masterrean, erabakitzen zaudete zuen iritzia zein dan, ez? Venga. Proiektuak oso flojoak dira askotan, ez daukagu esperientzia merkatuan, ez da zientziaren horrelako ezagutza oraindik, ikasten ari gara ikaslea gara. Eta orduan konpetentzia soft skills deitzen dana esaten dugu. Eta izatez, klasean aplikatzen dugu jada, eta nik 120 bat igo dezaket, edo 0 arte jetxi dezaket, lantalde baten lana, pertsona bati, beraien klasekidek pentsatzen badute ez duela ondo lan egin. 8 galdera egiten ditugu, 4 alderdi teknikoak neurtzen ditu, eta 4 alderdi, humanistagoak lantzen ditu. Nolako prest dagoen beti laguntzeko, zein egokia den berarekin lan egitea edo ez. Aunque sea un zotei, no sepa sumar, despejar la X. Eta nota jetxi daiteke 0 arte, kasu batzutan. Orduan, argi eta garbi, lan taldeak garrantzia ematen diogu bai. Eta enpresa munduan, topatzen dian arazo handinak ez dira teknikoak. Arazo teknikoak erantzuna dute. Arazo handinak topatzen dituzunak dira pareko pertsonakin lan egiten ikastea. Azkenen era guztako jendea dago, beraien kulturan gatikan, edo betxean ikastetakoan gatikan, edo denaldalakoan gatikan, ez dutelako bezala pentsatzen. Eta ulertu inbargea eta gertu geratu inbargea, zertan azkenen aman komunean puntual bilatu behar dugu proiektu baten onurarako. Hortaz, teknikoa konponduko da, baina oso garrantzitsua da parean daukazun pertsona horrekin konektatzea, eta bertentan ikustea zer da ari arduratzen diona. Zerratzen da horren arduratzen garrantzia ematen ez diozun puntu bati.
zergatik berak ez du nahi bide bat jorratu. Azkenen, hau dena ulertzen da lan gehiena daukaguna enpresa munduan. Eta iruditzen zait, gaur egun eskolatan ingeniaritza bideratzen den modun, hoi lantzen dela. Guk unibertsitatean ez genuen inoa hoi garatzen, eta somatzen da. Azkenen nire generazioko ingeniaritzak eta ingeniaritza ikasizun jendeak eta beste dozein karrera berdina da. Azkenen mugatzen zian asignaturak karrera hortako gai teknikoetara, baina ez gai humanistikoetara. Eta benetan zutizuet, enpresa mundun izugarrizko garrantzia duela hau garatzea eta hau ondo lantzea. Ondo ados, guk daukagun esperientzia, eta nik ikerketa berez ez dut egiten arlo teknologikoan, baina bai behar bada ikaskuntza berrikuntzan, ez da? Eta hor bai ikusi dugu, nahiz eta talde batean teknikoki ikasleak oso potentziak eta onak izan, benetan lanik hoberena izan da, lan talde eta giro egokiena egondan taldean, ez? Nolabait, ez da zertan bikainena izan behar, edo bikainenak izan behar, lan egiten jakitea, bestea entzutea eta erabakiak modu bateratu hartzea, benetan, emaitza bikainagoak lortzen dela benetan, nolabait hor koordinazio eta kolaborazio bat ematen denean, eta errespetua dagoenean, eta bakoitzak batek lidergo papel hartzen duenean, errespetatuz, eta bakoitzak bere atazak betez, ez da? Nolabaiteko lan horren, osotasun horretan, eta gero pasatzen ditugun galdetegietan, ikasketa sakonagoa lortzen da, benetan, kolaborazio edo nolabaiteko ambiente hori mandanean, ez? Bestela izaten da batek atatzen du edo bik atatzen dute oso nota ona, aurkezpen horietan edo egiten dian galdera teknikoetan, bik egin dute lana berez, baina ez utzi bestei ere azten, ez da? Eta ikasten eta nolabait empoderatzen, bai? Orduan, bai, ulertzen dugula baitare, aspektu pertsonala, aspektu hori oso garrantzitsua da, zuen garapen pertsonalerako ere. Azkenean pertsonak izango zeate, munduko arazoak konponduko dituztenak, ez da? Ingeniaritzak hori dauka. Arazoa dago, konpondu egin behar da. Eta nolengo dugu hau, eta batzutan ez da ingeniaria bakarrik behar dira soziologoak, behar dira musikariak, behar dira medikuak, nolabaiteko gailu bat sortzeko eta nolabait diseinatzeko, ez da? Orduan talde lana eta beste zure arlo bereko ez da pertsona bat ulertzen ere saiatzea beste trebetasun bada. Eta goazen pixkat etorkizuna mundura, ez da? Etorriko zaizue, zuen esku artean utziko dugu guk nolabaiteko mundua, bai? Eta badakizu oraintxe jasangarritasuna aho guztietan dagoela eta ekonomia zirkularra, ez da? Orduan, nik aldituko nizuek ezuei, nola lantzen dezun edo nola inkorporatzen dian zuen egunorakotasun horretan, kontzientzia hori gure ekintzek isla bat dutela. Ingurune hurbil eta ezen hurbilean, ez da? Zuek hartzen dituzuen erabakiak eta zuek hartuko dituzunak gaur egun erosketak egiten dituzunean, erropa erostea jute zeatenean, moda adibidez jasangarria da, ez da jasangarria. Orduan, gauzoiek ere euki berritugu gure buruan, ez? Gure ala mundu honen eraikitzaile edo suntsitzaile. Ez du zertan ingenieritza bat egin behar horretarako, edo zein ikasketa egin daitezke, baina pertsona bezala, badaukagu gure aztarna mundu hontan, ez? Orduan, ingenieritza nola egiten du lan edo nola egin dezake lan, mundu jasangarriago eta justuago baten alde, ez da? Nik adibidez esango dute, guk klasean asko lantzen ditugu garapen jasangarrirako helburuak, bai? Lehenengo gunean enpresako klasean nengoen lehenengo mailakoekin, eta pentsatuko zute agian galderak ez dakala zer ikusirik, baina non dago Aitor? Aitor bat? Aitor. Zenbat familia gelditzen dira etxegabe urtean Espainian? Venga, asko, ja. Venga, kurratelo un poco. Zenbat familia gelditzen dira urtean Espainian urtean etxerik gabe? Desauzio entzun dezute, ez da? Esan? 5.000. 5.000 esaten dute hemendik. Amaia bas fatal. Esan beste bat, Aitor? Exactamente. Espainian 50.000 familiek galtzen dute etxea urtero.
urtero. Bueno, hori bezala, beste galdera asko bota ditzaket. Ez da bakarrik ingenieritzatik eta ikasten dugun edozein lekutik arazoak konpondu ditzakegula. Da, arazoak konpondu behar ditugula. Urun, enpresa bat sortzen dezutenean, adibidez nik ekintzailetza arduradun bezala, gauza bada zure misioa izatea, ferulak sortzea, kirolariek beraien, berreskuperaketa fisikoa arindu dezaten, bla, bla. Eta ze gauza gehiago egingo duzu munduan dauden arazoak konpontzeko. Ez da gosea Afrikan, bai, ez da gerra Ukrainean, bai. Espainian, 50.000 familiek urtero galtzen dute, gaur kalean egin dutelo, baina aurten 50.000 gehitzen dira aurrek urteko 50.000, eta urtero. Arazo pila bat daude, hori bat bakarri da. Orduan, ezin dugu, ez landu, egiten dugun gauza guztietan. Espainian daude 23 milioi enpresa, gutxi gora bera. Europan, 23 milioi enpresa. Gehiengoak dira mikroenpresa. Mikroenpresa da 10 langile baino gutxiago. Baina horietatik, gehiengoa 183 dira 2 edo 3 pertsonen enpresa. Nik zein godet para evitar los desahucios, nik zein godet para evitar la contaminación, nik zein godet, lo que sea, porque zu bezalako, beste 3 milioi enpresa daude Espainian eta beste 23 milioi enpresa daude Europan, eta danon artean. Baso bat bertziklatu dut, baso bat gutxiago. Gaur kilometro bat gutxiago egin dut kotxez, kilometro bat gutxiago. Gaur, usuek erditzen duenean, gero zailabete gehiago pasaritzan berak eta bere bikote akumearekin, nire enpresan hori lortu dut. Eta beste 3 milioi enpresa Espainian, ez dago bakarrik aukera, baizik eta beharra hori egiteko. Eta hildortatik azkenen, nire kasun gu enpresa handi bat bezala, daukau azkenen obligazioa hoi pixkat lideratzeko. Azkenen guk ezin diogu eskatu enpresa txikiei bereitzako izugarrizko esfortzua suposatzen duenean zerbait egitea, azkenen gu eredu izan behar dugu kasu hortan, eta kafen hoi saiatzen gaiten. Gauza asko dauzko jorratzeko, baina egia da gauzak egiten digula. Gero eta tren harinakoak saiatzen gaiten, azkenen energia gutxo konsumitu dezaten. Baina ez bakarrekan gure produktuetan, gu adibidez jangelan, ez daude dalontzirik. Ez daude dalontzirik, eta dena daude kristalezko bakoitzauka, bere kristalezko botila, eta horrekin mugatzen hasieran COVID-angatik hasi ginen, ikusi dugu daudela, ekintza bat jasangarritasunen alde, eta hori mantendu da. Igual, tontakeria bat dirudi, baina imprimaketak, zenbat imprimaketa egiten dian enpresetan, eskoletan, eta hori dena mugatu daude. Eta laira dion bezala ez dia izugarrizko gauza hondikin behar, ez dia izugarrizko gauzak espero, baina bakoitzak berezkoa dauden gauzak itea, hau jasangarri bihurtzeko, zerikan bestela, gu lehen munduan gauden pertsonak ez baldin badugu hori egiten, gure ogibideakin, ezin diegu gainontzekoi eskatu, ez daukatenen beraiek baliabideek egiteko. Eta ez gu bakarkan beraiek irakasle bezala, ni langile bezala, zuek ikasle bezala, pertsona bezala indarreko gauza bada. Eta iruditzen zait, nahi baldin badeu aurrea jarraitu, ingenieritzak ematen dula aukera bat kasu hortan. Eta aurrea emateko, benetan beharrezkoa dan pauso bat emateko. Guztizagoz, zuekin, guztizagoz. Orduan hemen dauden neskei, ondian neskei zuzenduko gara, zergaitik izan daiteke neskak ez dira animatzen zientzia eta teknologia, batez ere teknologia mundu horretara aukera bat ematea. Zatik usten dezue, izan daitekeela, komentatu dian onura eta gauza interesgarri eta mundu justuago eta hobeago batez, eraikitze alde horretara. Zergaitik izan daiteke oraindikan ere, emakume kopurua, azken urteetan jaitsiera hori jasan izana. Zergaitik izan daiteke, ez? Ez dakit nola dauden visualizazio kontuak. Justo gaur goizean kotxez nentorren eta nire bikoteak esan, jarri adibidea, digo, bale, jarriko dut. Duela urte batzuk kanpaina bat egin zen, hostailu denda batena, nun panpin bat agertzen zen, ez dakiz tuixara, ez dakiz zen izango zen, panpin bat, nesken panpin bat, eta Audi itxura zeukan kotxe bat, ateratzen ziren baldetatik, eta neskatoa hasten zen panpina Audian gidatzen. Eta bapatean Audiren salmentak izugarri
hasi ziren emakumeen artean. Ez? Visualizazio hutsa da, kasu hontan ere, izan daiteke, eta kasu hontan ere, irteerak zeintzuk diren. Askotan pentsatzen dugu, zer gertatuko da, lehen esan dudana, karreran zehar. Ez dala hori. Da, karrera eta gero zer gertatuko da orduan. Ez ezagutza handia dago hemen, batak trenen eta zapatilen piezak ekoizten, besteak piezak saltzen eta erosten. Amaia kaina sartzen irakasle bezala. Ni ekintzaileekin ideia desberdinak aurrera ematen. Elkargoan ere bai, gaur bezala bokazioak sustatzen. Ales, noiz egin zenun zure bizitzako azkeneko kalkulo teknikoa? Pues ni bezala, pues dakit, nik duela 20 urte, bai? Ez da kalkuloak egiten egotea baizik eta arazoa konpontzen egotea, baina ez dira ezagutzen askotan ingenieritzaren aplikazioak orduan. Bisibilizatu aukera horiek uste dut agian falta dela eta hori zen daiteke arrazoietako bat. Nik uste dut emakumea ere gai dela, ez? Olako ekarpen teknikoetan lan egiteko eta referenteak badaude, baina gehiago egitugu, osake zuengan izugarrizko esperantza daukagu, bale? Baina eta noski mutikoek teknologia beti daukate buruan maizago emakumeak baino, ez da? Eta ez dakit, iriko dugu galdera txanda, hemen, etorri zaretenen artean, galderarik bota nahi izan ez gero, ikusi dezue tokia badagoela, emakume zein gizonezkoentzako zientzia eta teknologia munduan, eta ez dakit norbaitek galderarik bota nahi duen. Aber, Laira, zuetan aditua za? Aber, non dago Maitane? Maitaneren bat? Naikari? Venga, Naikari? Naikari esan dezute? Venga, non dago? Aber, gaurko ideiaren bat nork labur bilduko luke? Nork auki dezake oraintxe bertan, hitzaldian sartu den, baina kuriosidade pixkat gehiago. Atxatuko zenukete eskua norbaitek kuriosidade pixkat gehiago baldin badu orain sartu denean baino? Oso, no. Ingeniaritza aukera moduan sartu denean ez zuena edo eta orain behar bada, sartu denean baina konbentziko dagoena? Ez dugu... Bat bai, ratia ez da. Oso ondo. Ordu merezi du ja. Oso ondo. Eta nik eskatuko banitzueke emakumea zientzia eta teknologia, emakumea zientzia eta teknologia hitza, hiru terminoiek buruan etortzei zuen zerbait, kontzeptu bat, hitz bat, demoratu pentsatzeko. Emakumea, zientzia eta teknologia. Etorkizuna? Izalek, Etorkizuna. Txaro? Eskenik etorkizuna esan manuke. Etorkizuna esan manukela. Irautza, ere bai. Humanizazioa. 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 Neri galdetuko bazen didate, izango litzateke, esperantza. Esperantza, inoiz galduko ez duguna, eta, gu beti postea, klaseetan, emakumeak sartzen direnean, ez? Nire seme ezarrena, urten hasi da ingenieritzan, eta galdetu nion, ez? Mekanikan, da zan nion, eta zen da neska haude gelan? Eta dia, 30, errepikatzaileekin pixka gehiago, eta esan zean, 3 neska, 3 bakarrik, nigoatzen naiz, arrasaten hasi ditzanean, ez dakit zen baginean, 50 izango gina klasean, ze orduan, etzan metodologia indakagun metodologia talde txikiagoak, lan multidisciplinarrak egiteko, eta bastante, nik uste, 12-13 neska baginala klasean, osea, mekanikan adibidez, badago ez, gutxitze bat, baina ekoteknologiatan behar bada, diseinu industrialean, biomedikuntzan, badaude hor antolakuntzan, kudeaketan, hor badago, ez, janeska kopuru altuago bat, baina hala ere, ikusi dezuen bezala, oraindik ere, bidea dago jorratzeko, ezta? Bai. Eta esan deguna, aldaketa generazionala egongo da, eta guztiontzako egongo da. Bai lan atal teknikoan, zientifikoan, eta beste arlo guztietan ere. Eta nik uste referentziak ukitzea, emakumeak ere, teknologian eta zientzian aurrera pausak ematen gabiltzala, zuentzako, nolabait, hor islatu eta egon zaitezketela, eta etorkizunean ere, gu hemen gauden bezala, zuek hemen parte hartzaile
Espero dugu olako saiorik antolatu behar ez izatea, behintzat emakumeak zientzia eta teknologiatan animatzeko, edo nolabait artenbide oso erreal eta zesango nizuke, kitzikagarri moduan, nik uste oso mundu interesgarria dela, eta esaten duguna, bakoitzak gero, karrera profesionala ingo du bere beharra edo bere barruan duen oihu horrek bideratuko edo nolabait zuzenduko du bere bizitza, Nik zuen adinean egonean, medikuntza egin, arkitektura, ingenieritza, irakaskuntza, eta esan, haze koktelera, kiston koktelera nukan. Eta azkenean erabaki nuen, ez dakit zergatik, ingenietza mekanikoa, 5 urtetakoa nintzen animatu, ingenietza teknikoa esan nuen, lehenengo 4 urtekoa ingo dut, eta gero ikusiko dugu, bale? Mekanika inun da oso gustoko izan nuen, baina egia da 3. mailan hartu niola gustua, zer lehenengo bietan zan oso estankoak ikasgaiak, eta gero juntzan pixkat gauza hobetzen, bale? Eta ja 3. mailan esan du, hau bai da nirea, kalkulatu nahi dut egiturak, strukturak, eta, bekatuta izan nintzen, eta Nantesen, Frantzian, ingenietza zibila egin nuen. Ni berez, industria ingenieria ez daukat, gero konbaliatu ninduen, baina berez, ingenietza zibila naiz ez, eta hori bai dela munduen, gizonezkoen mundua, baina, oraintxe nago irakasle, egituretako ikaslea naiz barkatu, zorrotza edo ezain zorrotza, lehidak esango du, lehen osan du bezala, batzo bukatu nituen azterketa batzu zuzentzen, bale? Baina, egituretan pertsonak ongo gehat, orduan, nolabait ez zorrotzak izan beharria, ez da, todo no bale, bai? Orduan, irakasle naiz, irakaskuntzen egin da irakasle naiz, ikasleak maite ditut, bale? Profesionek ematen dizuna da benetan kristona, izugarria, eta eraikuntza kalkulatzen ditut, bale? Mekanikarekin zerikusia dauka, eta ni esango nizueke ingenietza dela, irakasle izateko bideak ere irekitzen dituen, karrera bat, bale? Eta ez dakit zerbait norbaitek ditu nahiko duen, irakasleren batek akaso, nirekin badatorren, gazteri hau dela etorkizuna eta, bale, referente honak izatea oso garrantzitsua dela, bai? Eta ez duki beldurrik, hankasartzea badeu, ateako gea, bale? Ados? Baina izan zaitezte zoriontsu eta pertsona onak. Bale, hori behar dugu, pertsonak eta gero teknikoak. Bale? Ez dakit beste zerbait gehitzeko daukotzuen? Sentitz. Hautatzen dugu. Hementxe baiaran, badauzkatzue olako erakundeak, eta guk eskertzen diegu gainare, aktiboak egotea, badaukatzu ostiralen olako ekintza bat, talentua eta pertsonak enpresetan, eta Anpo eta Irizarrek antolatutako ekintza bat lehenmizkata erakundeak antolatuta izango dezue, eta gaia izango da, hemen baiaran daukazuen beharra, karrera, lanbide heziketa, ingenieritza, tekniko-zientifikoetan, beharra handia izango dalako. Ados? Ordan gonbidatzen zaituztegu, Jose Luis, bale? Ekintza hauetara izango da ostiralean, Beasaingo Igartza jauregian, arratsaldeko 7:00. Osake honek jarraitzen du eta jarraituko du, bale? Animatzen zaituztegu parte hartzera.